Begoñako Andramari irakasleen unibertsitate eskolan haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako irakaslea izateko tituluak eskuratuko dituzu. Horretarako 3 gradu ditugu. Haur hezkuntzako gradua, lehen hezkuntzako gradua eta gradu bikoitza. Eta 4 urteko ikasketak dira, gradu bikoitza izan ezik. Hori 5 urtetan egingo duzu. Dakizuen moduan, unibertsitatean ikasketak kredituen bidez neurtzen dira. Kreditu bat 25 lanordu dira, eta ikasturte bakoitzean 60 kreditu lortu beharko dituzu. Gradu bikoitzean izan ezik, 72 kreditu dira eta. Ikasketei dagokienez, ikasgaiak mota desberdinetakoak dira. Batetik, ikasgai orokorrak edo komunak daude. Psikopedagogia eta pedagogia arlokoak dira hauek gehien bat. Bestetik, arloen didaktika bereziak ditugu, eta amaitzeko espezializazioak daudenez, espezializazioko edo aipameneko ikasgaiak ditugu. 30 pertsona inguruko taldeetan egiten dugu lan, eta irakaskuntza presentziala da, euskeraz, gaztelaniaz eta ingelesez. Eta norentzako dira ikasketa hauek? Ikasketa hauek egiteko bokazioa izan behar da. Baina zer gehiago? Pertsonen arteko harremanerako sensibilidadea izatea ezaugarri garrantzitsua da, eta horrez gainera, norbere burua ezagutzeko gaitasuna, introspekziorako gaitasuna eta heldutasuna ezinbestekoak dira. Eta gaitasun komunikatibo on bat izatea ere oso garrantzitsua da. Gradu bikoitzean zehar, haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako irakaslea izateko prestatuko zara, hau da, 0 eta 12 urteko ikasleen irakasle izan ahal izango zara. Horregaitik, ikasturte bakoitzean 12 kreditu gehiago egingo dituzu eta 5 urtetan egingo dituzu ikasketa hauek. Dekako titulua lortzeko aukera izango dozu graduetan zehar. Gaitasun akademikoko Eliz deklarazioa deitzen den agiria. Agiri honen bidez, erlijioko irakaslea izan ahal izango zara, erlijioaren didaktikarako prestatuko baitzara.